Kaixo guztioi! Lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleok, gure sormen eta trebentasun artistikoez baliatuz, museo virtual bat osatu dugu. Galdera simple baina indartsu batekin hasi genuen proiektua. Nola esplora ditzakegu artea eta sormena modu berritzaile eta esanguratsuan. Hausnartu ondoren, museo virtual bat sortzearen ideia bururatu zitzaigun. Horretarako museo virtualaren webgunea sortzeko Google Sites aplikazioa erabili dugu. Tresna honen bitartez, gure sormena ahalik eta gehien adierazteko aukera izan du. Artearen munduan murgildu gara, artista desberdinen lanak aztertzean. Hona hemen eredu batzuk, Kandinsky, Van Gogh, El Greco, Picasso. Haien bizitza eta obrak inspirazioa eta referentzia bezala erabili ditugu gure sorkuntzetarako. Bisitarien esperientzia aberasteko, museo virtualaren web orria hainbat atalez osatua dago. Gure autobiografiak eta artelanaren deskribapenak atzean dagoen artistari buruz gehiago jakiteko aukera emango die gure bisitariei. Baina berrikuntza ez da hemen amaitzen. Museoko esperientzia areta politagoa izan dadin audiogiak sortu ditugu bertaratzen direnak gure ahotsa entzunez, gure azalean sartu eta goza dezaten. Grabazio horiek Bukauro aplikazioaren bitartez egin ditugu, eta honako hau da. Azkenik, mugikor edo ordenagailu bidez, gure museo virtuala ikusi ahal izateko QR-a sortu dugu. Honetarako pauso hauek eman ditugu. Lehenik, bakoitzaren sitesa argitaratu dugu. Ondoren, esteka kopiatu eta azkenik QR-a sortu dugu. Modu honetara, bisitari guztiek, klik bat eginez, bidaia liluragarri bat egingo dute, beren seme-alaben, irudimenerantz eta sormenerantz.